Katarra da mukiaren inflamazioa. Zer da mukia? Geure barruko larrua, barruko azala. Talandaze, haren irritazioa da katarro. Eta mukia gehitzen da geure girinak edo glandulaz mukosaz moko asko botaten duenean. Baina mokoa ez da guztiz berdina. Esan bateko hemengo zenos. Haren inflamazioa da sinusitis. Sinusitis alde izen katarrosa, orduan infekzio barik edo infekzioarekin. Infekzioa zergatik ematen da. Mukiaren konposizioa, gaitik. Mukia materia organiko asko badoka, orduen bakteriak han egiten dabe infekzioa. Sinusitis, rinitis, faringitis, laringitis, trakeitis, bronkitis, eta sabelan gastritis, estetan enteritis eta estelodian kolitis. Itis guztia direz katarros, inflamazioa. Horiztu nahi izan infekzio dalaz. Eta inflamazioa badago mukiak gehitzen dira. Eta mukiak gehitzen badira orduen dator edo mukia bota, edo estula, edo karkasa bota. Nola temperaturaren gora berak ezin dira aldatu, gorputzak aldatzen da. Eta hotza handia danean eta irritazio handia danean, orduen mukiak gehitzen dira. Edo kei asko danean, edo erretzen danean, edo nola ebitatu, normalki ezin da ebitatu. Ze mukiaren lana da muki atara. Geure larruaren lana da izardia bota, edo koipea bota, eta haren lana ezin da gehitu. Eta mukia normalki ataratzen bada, utzi ataratzen. Baina mukia infestatuten bada orduen nola lagundu. Eta laguntzeko gu erabiltzen dugu eukaliptusen lurrunak. Lurrunak bero doaz. Egosten dabe, biguntzen dabe, eta nola lurrunak, eukaliptu lurrunak daukate antiseptikoak, esatera, azites esenziales esaten da, eukaliptu antibiotikoa dira. Eta hori zer egiten dabe, lagundu gorputzari botatzen, edo egosten, edo biguntzen daukagun mukia. Eta hori da geure lana. Mukia gehiagizkoa bada atara, lagundu ataratzen.